Geografiako klasak prestatzen hasi beharko naiz, baina horretzen arreta ikusita zerbait berria beharko dut. Zer egin dezaket? Badut ideia bat. Kaixo neskamutilok, gu Eusko Gudaria taldea gara, eta orain, Euskal Herria non dagoen eta nola antolatuta dagoen ikasiko dugu. Prest? Goazen ba. Munduko mapari erreparatuz, jakin behar dugu Euskal Herria Europako kontinentean dagoela, hain zehazki Frantzia eta Espainia estatuen artean. Horrelako irudia du Euskal Herriko lurraldeak. Frantzian dagoen zatia Euskal Herriko iparraldea bezala ezagutzen da, eta hegoaldean Hego Euskal Herria. Euskal Herriko iparraldean Frantzia aurkitzen dugu, hegoaldean Espainia, hain zehazki, Errioxa aurkitzen dugu, eta ekialdean Aragoi. Eta Euskal Herriaren mendebaldean Kantabria aurkitzen dugu. Nik orain azalduko dizut pixkatxo bat nola dagoen antolatuta Euskal Herria, ze argazki honetan ikusi dezakezuen bezala, 7 probintzietan antolatuta dago. Probintzia dagoen artean badaude hegoaldekoak eta iparraldekoak. Iparraldekoak zeintzuk dira? Morea, Oria eta Urdin iluna. Hau da, Lapurdi, Nafarro behera eta Zuberoa. Gero daukagu Laranja Nafarroa dela, Berdea Gipuzkoa dela, Gorria Bizkaia dela eta Urdin Argia Araba dela. Euskal Herriko mapa fisikoari erreparatuz, lehenik eta behin ikusi dezakegu irudian Euskal Herriko lurraldea oso menditsua dela, agian hemendik dator Euskal Herriko jendea oso mendizalea denaren fama hori. Eta garrantzitsua diren bi mendikate, aipatzeko daukagu mendebaldeko Kantauriar mendilerroa, non Anboto eta Gorbeia mendiak aipatu behar diren, eta baita ere, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herriaren artean dagoen mendilerroa, Pirineoak. Baita ere, ibai asko ditugu, baina luzeena, Euskal Herriko edo Euskal Herria zeharkatzen duen ibairik luzeena, Ebro ibaia da, non Nafarroa mendebalde eta hegoaldetik zeharkatzen duen, eta azkenean itsaso Mediterraneoan itsaseratzen da. Eta azkenik, lurraldeen hiriburuak aipatuko dizkizuet. Adibidez, Arabakoa Gasteiz edo Siberia Gasteiz. Bizkaiakoa Bilbo, Gipuzkoakoa Donosti, Nafarroakoa Iruña, Lapurdikoa Baiona, Nafarroa beherakoa Donibane Garazi, eta azkenik Zuberokoa Maule. Eta guzan da guztia, eskerrik asko entzuteagatik.